Garbi dago sakea Kataluniak egingo duela, eta 15 begira normala denez, Sanboiana dugu urtzi talderik nagusiena, jokalari kopuruari dagokionez, eta ligan ere bera dago, ezta? Buru, beraz normala ere bada. Bai, da gainera, gizu, azkenean honek etxian jolasten dozunean, beti da errezagoa jendea inguratzia, jolastera, holako partido bat, eta kanpoan jolasten damena Euskadi kasu hontan, Gabona, Koporra, jendia urte guztia lana, entrenamendua, partiduak, eta nahi esaten du bere oportxo txiki bat, edo, eta azkenean bi egun juntia jolastia polita da, baina, danetik egoten da. Jokalariak erkidegokoak dira, Nafarrik ez dago, eta iparraldekoak ere, iparraldean gainera lehiaketa ere bada, beraz horrek ere zerikusia izan du, beste kontu bat ere aipatu behar dugu, ezta? Federazioak eta Baionako Abironek izenpetu duten akordio hori, eta horri esker beste gauza askoren artean, Baionak baimen emango die bere euskal jokalariei, euskal selekzioarekin jokatu dezaten. Eta Kontrarasoan oraintxe ikusten dugu, euskal selekzioa ez dizkizuegu iruditan eskaini 15koak, eta aipatu ingo dizkizuegu Unai Lasa izango da bataz jokatzen ari dena, Malkorra, Zegamarra biaz, Jon Zabala iruaz, Zamakola anaiak dira bigarren lerroan, Julen lauarekin da bostarekin berriz Kepa, Inigo Lugarez Aresti, Beñat Labin eta Mikel Meabe Basterretxea hirugarren lerroan, Igor Genua Hernaniarra behatziarekin, Uztartze erdilanetan, Unai Perez, Aranguren amarraz, jokoa zabaltzen, Getxoko jokalaria, Iñaki Leonet, Hernaniarra egal batean, beste egalean Beñat Gorrotxategi, Donostiarra, Gaizka Arrizabalaga eta Igor Etxeberria izango dira hiru laurdenekoaren erdian, eta atzean Gaizka Iturriaga Etxeberria, Durangarra, ezta? Bai. Talde guztietatik, gehientsuenetatik behintzat bai, goi mailan dabiltzan taldeetatik, Eibartik, Getxotik, Hernanitik, Berabiratik, Ordizziatik, Gasteiztik, ez genuke inor utzi nahi, baina talde gehientsuenak daude, ordezkatuta euskal selekzioan eta erasoan kataluniarrak hiru laurdenekoentzat Maloia defentsa ondo kokatuta, eta jokatzeko ondo, ezta? Belar artifizialak neguan aukera hori eskaintzen du urte. Badauzka bere gauza txarrak ere baditu, baina argi dago neguan eta jolasteko, askoz garrixagoa da, beti zelaiko kondizioak antzerakoa dira, naiz eta eurixia guzkisa nahiko antzerakoa dira, eta jolasteko errezagoa edo, Bala sobre Arroñaren erasoa ikusi dugu, Amarraz Rafa Estatek ere hautsi du defentsa, 10 metrora ari da eraso egiten, Kataluniakoa orain oinarekin, Estaten ostikoa izan da, entxegoa izan ziteken, baina eskutatik ies egin dio. Azkenean kanpora joan da eta 22ko irtera izango da. Bote lasterrean iruditzen zait, hortxe, eskutatik ies egin dio Andi Bonori, Barcelona Engineers Rubi taldekoari. Eta 22ko irtera, bote lasterrean Unai Perezek egingo du, joko zabaltzaile gisa ari da gaur, Getxoko jokalaria, sakea luzea bai, kontraerasoa antolatzen ari da Katalunia. Bai, momentuz guzten da Katalunia ari dela, pixkat atakian etxian jolasten dago, eta urten dia jolastera eta ensaiatzera, eta Euskadi dago pixkat Kataluniak segiten duen zain, momentuz behintzat, defentsan. Bai, baloia uneoro Kataluniarren esku, defentsa marra ondo kokatuta bai Euskadi, baina baloia berreskuratzeko aukera gutxi orain arte. Hortxe, Malkorrak zigorra izango du. Zigorra, bai. Albo batetik sartu delako. Ez dakit olako partiduetan, baina, ligako partidu baten makilletara botatzeko golpe bat izango zen, irabaztera juteko, baina, olako... Eskatu reala egin dutela. Bai. Agetara jaurtiko du Kataluniak. Irabaztia nahi da, berduan. Normala denez. Danak. Bai, batipata egintzen, hasi, ezta? Jokoan ere orain arte iniziatiba Kataluniak izan du, eta lan pixka bat egin da gero gutxienez puntu batzuk nahi ditu, eta lehenengo 3
puntuak lortzeko aukera izango du Rafa Estatek, Kataluniako joko zabaltzaileak. Bai, hola izaten da, normalian beti ez, entrenatzaile gehienak esaten dute, ez, behin 22ko marrara, urkarian 22ko marrara heldu eskero, puntuak, naizta 3 izan, 5 biharria, baina puntuak hartzea garrantzitsua izaten da, ez? Eta gauzatu du Ostik hori Barcelona taldeko jokalariak, lehenengo 3 puntuak beraz. Ia sakea orain Euskal Selekzioak izango du, ia berreskuratzeko modurik duen eta lehenbailen jokoan sartzen diren Peio Urkidi eta David Bigeraren mutilak, ba ez, baloia berriro ere Kataluniarrentzat. Hiru laurdenekoentzat, oinarekin Estatek, luze, metro asko irabazi ditu, jakina sakea Euskadirentzat izango da. Une batez Gaizka Iturriaga Etxeberria ikusi dugu hor, Durango taldeko jokalaria. Bai, eta aurten Durango horrezko behin mailan gainera oso ondo dabil, ondo kokatuta, bigarrena dabiz, Zarautzen kontra oso jutxia itxik eta justu galdu zuten, eta bueno, nahiko talde polita daukate. Guzti eta 5 talde izango lirateke, horrezko mailan. Hernanik eustea lortuko balio mailari, ez dauka batera erraza, baina igotzeko moduan bai, beste inor, Durango bera edo, Eibar, bai. edo zertan ari zaete. Zarautz eta Durango dabiz indartuz, nahiko fuerte aurten, gu, bueno, jende gazte askokin gabiz, eta bueno, ez da gure urterik onena, baina bueno, transizioko urte horiebe pasatu behar dira, eta bueno, nik uste positiboa da, azkenean ez, etxeko jendia sartu eta jende gaztiakin jolastia, gauza polita da. Baina bueno, igotzeko hori, Durango eta Zarautz dare nahiko bestiokin alde pixkatekin, baina bueno, ala eta guztiz, nik uste dut aldia haundixia dala, ez, horrezko maila eta horrezko B mailan artean oso alde haundixia da. Ia ba, Erranek eutxiko balio hobe, eta 5. bat bagenu hobe, eta bestela, ba, Erraniren lekua, ia ba, beste norbaitek lortzen duen. Eta lehenengo erasoaldia ikusi dugu Euskadirena, zigor kolpearekin amaitu da, kasu honetan ere jokoz kanpo sartu da, Kataluniako jokalari bat, baloia erdi, ba, bestuta zeukan Euskadik, hain ondo ere ez, baina Figueruelok zigorra adierazi du, Ostikoa metro batzuk irabazteko baliatu du, eta Fuxardako armaietan, ba, jendea polito, giro polita dago. A ber, beraien 20 barrura sartzen gara jokalditxo batekin edo... Sakea Malkorrak egingo du, hanpo ordiziako jokalariak, erdira, baloia ondo irabazitako da, 3 laurdenekoak erasoan. Ondo. Egaleraino ailegatu da, Ostikoz, jarraipen emateko modua badu Euskadik, sakea, botea barruan jodu nun baitz. Bai, itxuri. Eta sakea bai, Kataluniarentzat izango da, baina metroak behintzat irabazi ditu jokaldian, Euskal selekzioaren jokaldi horretan. Eta presio egiteko ez da bat ere txarra. Ez dakit, Zamakola anaiakor 4 eta 5 jauzirako prest. Bai, defentsan hor... Bai, baina baloi garbi irabazi du Handi Bonok. Mikel Meabe... Hala ere, ostu Zamakolak. Entxegu marratik 2 metrora, Euskal selekzioa ia ba, bildu eginda. Hirugarren lerrokoak erasorako prest. Gutxi dare... Eskuetatik kendu egin diote ordea. Eta erne, Ostikoan ere. Abetza garbiri gabe, jokaldi horretan. Bai, lapurtin digute sarterakoan. 22ko irtera izango da, lastima da, ingertu egon da, ezta? Bai, horra ingertu egon da, baloi horrek nik uste dut gehiago abestu behar diala, baina bueno, ez da erreza izaten gero zelaia. Bote lasterran egingo duzakea Kataluniak. Ia ba, gauzatu duen zigor kolpearen ondoren Euskal selekzioaren erantzuna etorri da, baina oraingoz punturik gabe. Hor dago aldea pixkat, ez? Heldu beraien 5 metrotara eta puntoren bat ateratzea edo iskutzik urtetzea gero, ba, bueno, azkenean partida amaieran igarriko da. Igor Genuak zabaldu, egalera Malkorra, ez da hori bere lekua, baina bere lantxoa egin du hor, laguntza falta du, jokoz kanpoko ere egon ziteken hor, Kataluniaren partetik.
Barrura pasea ona, jokaldi politia defentsa ondo. Hauzi du Unai Perez Arangurenek laguntza zetorkiola ondo ikusi du. Bigarrengoan ordea baloia galdu. Lehentxeago behar da hor. Berriro berrezuratu erne. Igor Genuak oinarekin. Airean ez du hartu aurrera. Erori zaio. A ber, lehen ustartzea, a ber zelakoa dan. Bi taldekideen arteko jokalde izan da, Leonet, egalekoa. Igor Genuak emandako ostikoa konfiantza, pixka falta izan zaio. Edo behar bada parekoaren beldur izan da, ezta? Bai, ikusi da Genua begiratzen ziola berari ostika eman baino lehenago, hor beraien arteko ulertzia badau, talde berdinen jogatuta, eta ostika eman, baina bai, bera nik uste igual areruari begira zegoan baloia baino pixko gehiago, eta, bueno, normala izaten da, nolako beti. Todo centro, por favor. Edo bigarren jokaldian pentsatzen aritzen gehiago, nor zetorkion, baina lehenengo baloia behar da. Uztartzeko prest, Okrespanago lehenengoa da gainera. Bai. Kataluniarren alde. Ondo. Genua bizkor ibili da. Eta gure alde, bizkor. Baina ezin. Eta 10 metro gehiago. 10 metros, no, balón al suelo cuando pito. Genua nahiko ona izaten da olako jokaldietarako, beti azkar atera eta oso argi biltzen da. Opa que golpe franko da eta orduan ezin da tutxera gota bestela berai gataratzen. Ez jokoan motzean jokatuko du. Genuak zabaldu, Lasak barrura. Ondo barbitu behar da. 2 metrora berriro, oraingoan behar du ba, entxegua. Bai, entxegua da. Igor Genuaren entxegua. Beti izan da oso azkarra horiako gauzetarako Genua. Oso listua da, eta bueno. Horixe eskatzen genion Euskal Selekzioari horraino joan eta puntu batzuk lortzea. Aurrekoan gertu egonda, 2 metrora edo baloia ostu egin diote, oraingoan ez. Aurrelarien lanaren ostean, Igor Genuak txirrisku txikia zegoen, baina ikusi du. Eta ikusi bakarrik ez, begira. Gainditu du parean zeukana. Alto txiki bat emanda edo. Eta partiduko lehenengo entxegua. Kataluniak horre defentsan beti entrenamentu eta entrenatuari etzaio guztiak esaten duten zirrikitu hori beti ondo gorde behar dana, hortik sartu da, Genua. 3-5. Ia, gauzatzen duen ostikoa. Gaizka nahiko fin dabil, aurten behi barrekin, hankakin, eta nik uste sartuko da. Berez joko zabaltzaile jokatzen du, ez? Gaizkak edo bietan? Bai, bueno, berez jokoz hasiera baten 15 bezala jokatzen zuen, gero 9 bezala, danetik pixkat, zentro bezala, nik uste dut da, horrek 3 laurdenak egoten dira pixkat danenako balio dutenak. Azkarrak eta gaizka horietako bada. Gauzatu du bai, entxegu ondorengo ostikoa, 3 eta 7. Bote lasterrean, Kataluniak sake. 22 llegatu da hor da Igor Genua. Erasorako pres gainera, Etzen ostikoan pentsatzen ari Igor. Orain behar bada bai. Unai Perezen ostikoa. Irten da gainera. Ondo igo da Beñat hor. Lasaitasuna eskatuz. Igor. Baina bera baloia hartu denean erasotzeko prest. Zegoen, arraniko jokalaria. Igor beti oso jokalari asko gustatzen zaio jokatzea, bizkor, askar, bera bakarri, gainera bizkorra da, ostika da daka, danetik bizka. Oso jokalari. Gainera lehen gaizkaz esan duzunak, balio du Igorrentzat ere, edo zeinekuta joka dezake. Segurua da eta konfiantza ematen dute biak, ez, bai airez baloiak hartzeko, bai plakatzeko, bai atakatzeko, ez, danenako. Kataluniarra gehiago ziren, ezker egal horretan, pasean ordea ez dira fin ibili, orain eskuinera zabalduz, bigarren erasoaldia du Kataluniako selekzioa, baina defentsa ona egiten ari da, Euskal selekzioa. Eta erasorako baino leno prestatzen dira gainera Euskaldunak. Egalean, erasoan Handi Bono, lakatu dute Malkorrak, eta marra ikuitu duela zioen Malkorra berak.
Kasu hortan sake Euskadirentzat baita eta azkar atera du gainera Genuak. Erne. Defentsa ezin gainditu. Se levanta antes. Bai, beira. Correcto. Zulatuta gainera. Orain aurreratua izan da. Bai, Eta hasieran emandako abantaila bertan bera utzi du Figueruelok. bigarren ustartze hau, nilengoa nahiko ondo jun jako, Euskadiki, nik uste neban pixu gehi okiko zula Kataluniak eta baina nahiko ondo urten zaio. Bigarren hau nola doa. Eskuin hegalean ere eraso egiteko lekutxo bat badago. Hasta que haya balón, ¿de acuerdo? Crouch. Bind. Set. Prest, bitaldeak uztartuta Kataluniarentzat baloia, garbi irabazitakoa, baina haze presio egiten duen Igorrek. Hori da. Tiene verde. Tiene verde. Da, Euskadirentzat da baloia, berreskuratu egin du. Hirugarren lerrokoak erasoan, Mikel Meabe Basterretxea zen hori. Baloia libratzea kosta egin zaio, baina bai, Genuak zabaldu. Unai Perez zer egin jakin gabe zegoen, baina baloia ez dute galdu ala ere. Orain bai, aurreratu izan da. Lastima, Unai, ez zen Unai. Mikel, bai, Meabe Basterretxea. Adelantado. Eskua sartu du eta aurrera joan zaio. bai, Uztartzea hirugarrena, bai, orain arteko hirurak Kataluniaren aldekoak izan dira. Aurreko bietan baloia eraman bai, baina ez du baloi bat garbi atera oraindik uztartzeetatik. ez eskerretik biratzen du beti, Unai lasa da hor, ez da bere ohiko postua, hor pokatzaile bezala jolasten du, baina arroin bezala be Gernikakin aurten jokatu Bai, ditu tokatu partidu izan batzuk du zaio, bai. eta oso ondo moldatzen da. Askotan gorpuzkera eta pixua baino gehiago postura ondo hartzen Bai. jakitea da garrantzitsua hor urte, Postura- ez? Ni baino beto dakizu. Eta gogua eta indarra, bai, lasa hortarako Bai, eta ondo makurtzen Oso bazara, gogorra. naiz da oso altua ez izan, uztartzeetan parean daukazuna zu baino handiagoa izan arren, Erne. Ia ba, kontraerasoa antolatzen duen Euskal Selekzioak orain, Genuak babestuta doka baloia. Baina baloia babesten 5 gizon, ostikoz jokatu du Genuak. Euskal Selekzioko jokalari bat min hartuta ikusten dugu lurrean. Ia ba, uste dut nahi dela, aurrera egina, zindarka, erasorako jende gutxi, berriro ere oinarekin Genua, bizkor. Luz egi joango zaio. Eta eten egin du jokoa Kataluniako atzelariak, Oriol Gartziak, eta epaileak eraberean jokoa eten, min hartuta baitago, jokalari bat. Arnasi gabe geratu den edo. Larria ematen, bere denbora eman eskero behar bada zelaian jarraitzeko moduan izango da. kolpe txarren bat edo igual arnasketan edo ez dakit nordan. Ba, ura eraten ari da eta nik uste zelaian jarraituko duela. Labin, getxotarra. Beñat Labin, hirugarren lerrokoa. Detrás suyo, ¿de acuerdo? Detrás, por favor, del pateador. Jokalari naizta tamainaz ez handia izan Bai, oso plakatzailea eta saltzan beti saltxan. beti burukan egoten da noietako gorra da. Bai. Bizkorra, jokoa irakurtzeko garaian. Kaleko guztietan azaltzen da bai. Juegue verde. Baloia galtzeko zoriantzen hor, Igor Genuak motzean jokatu du aurrelariekin, orain bai, 3 laurdenekoentzat. Aurrelariak ere badira, lasa bera da, ezta? Genuak bigarren erasoaldia
eskontan Beñat Labinekin, beraz ondo asko osatu da gainera, baloia libratu du. Hirugarren erasoaldia jokoz kanpokoa eskatzen Euskadikoak, Kataluniako defentsa oso goran baitzegoen. Ondo harrapatu diote hor, Meaberi bien artean. Malkorrari baloia kies egin dio, Kataluniaren kontraerasoa, eta pasea osteko zorian. Leonet. Igor Etxeberria, Page. Oso argi ibili da hortan, baina ez zaio ondo urten, baina... Leonet iruditu zaitez, Etxeberria da bai. Eta zigorra adirazi dio, Figueruelok jokoa zapuztera joan delakoan, ez da? Mostera, ez... Bai. Ez bera jokatzeko asmotan hori dio epaileak, Etxeberria etzun ados. Hori da, nik uste dute Lapurtzera jundala gehiago jokua puskatzera baino, baina, bueno, epaileak bera pitatzen du eta berak agintzen du. Albokoa, aspaldian partida hasiera bai, baina Kataluniak ez du gero baloirik izan, 20. minutua bete da. Eta Uztartzetan ez du baloirik irabazi, Albokoetan bai, oraingoan Handi Bonorekin. Bildu egin da aurrelariak. Hori Kamikaren bate bada. Ia albora ateratzen dituzten. Oraindik borrokan Kataluniarrak. Baloia ateratzen nahiko alan. Alberto Millan Uztartze erdiak halako batean baloia atera du, hiru laurdeneko erasoa nahikoa motela. Ondo errapatu dute ez dut uste baloia urtengo da Igortik. Metroak egiten ari da Katalunia. Indarka. Eta Uztartzea izango da. Bai, lehen esan duzun moduan Katalunia nahiko fuerte hasi da hasieran atakian, baina Euskadi nik uste dut defentsan ondo aritu da, ondo gelditu die eta oin hortxe dabiz, pareko. Eta hemen bizkor ibili dira, baloia heldu dutenean, zuk esan dezun bezala, ondo heldu dute gainera, eta bultzaka da gogorra izan arren, azkenean baloia berreskuratzeko beste modu bat izan da. Bere 22koan izango du Uztartzea, lehenengoa, alde duen lehenengo Uztartzea, Euskal Selekzioak. Hori da, hemen ikusiko da, Uztartzea berriro, porque naizta alde do izan, nahiko alde izaten da, lutzatzeako garaian. Ja, baloia bai, Malkorrak irabazi du Genoak zabaldu. Ostikoa ez da hainona. Metro batzu irabazi ditu baino gehiago. Egin zezaken hor Unai Perezek, Unai Perez Aranguren, Getxotarrak. Bai, bueno, behintzat, arriskua urrundu dute pixkat eta, bueno, arnasa hartzeko lain. Ez nioen presio handirik etzuelako Unaik ostikoa pixkat gehiago zagit arriskatzeko edo. Metro gehiago batzuk. Albokoan luze, ez erdian, Kataluniak irabazi 3 laurdenekoen erasoa, gehiago dira. Etxeberriak plakatu, baloia eraman egin nahi zuen. Hirugarren erasoaldia Kataluniak, hemen dauzka gizon indartsuenak, pisutsuenak, baina moteldu egin du erasoa Dani... Bueno, Petreanu izango da. Zalantza eratu zaigu. 3 laurdenekoek ez dute ordea pasean asmatzen. Azkenean barrura egin eta hor nahiko ondo moldatzen ari da Euskal Selekzioa defentsa egiterakoan. Hor ez du minik egiten Kataluniak. ¡Suelta, fuera, provocador! ¡Fuera! ¡Atrás! ¡Quieto, quieto! ¡Puerta! Ia ba, edalean bi jokalari besterik etzituen Katalunia, baina erditik ies egin duen Txego etorliteke. Laguntza ona baitzuen eta hortxe Álvaro Royes gehiek Gironako taldeko jokalariak Entxegua.
lasai ikusten genuen, Euskal selekzioa, defentsa ondo kokatuta, baina erditik hautsi du. Defentsa hori Kataluniak. Hori da. Hor dago errepikatuta nola ies egin duen Martí Vicentek. Bai, plakaje fallo bat, azkenean ikusten da hor. Bai, gero lasak osatu du hori, baina ordurako laguntza bazuen. Vicentek eta Álvaro Royesek Entsegua, Gironako jokalariak. Zer da, hor naiz eta gero ja berandu, pein marra, bentajako marra altxita, nahiko zaila da gero gelditzea, gainera beste zentrua ondo junda, osea, egala ondo junda apoioan eta gero ja atzeruz juten nahiko zaila izaten da. Eta ez dugu ikusi, baina entzun bai, txaloak izan dira, beraz Entsegua normala denez agapean izan den Entsegu hori gauzatu dute Kataluniarrak eta 10 eta 7 berriro ere aurretik. Etxeko taldea, Kataluniako selekzioa. Erdiko sakea Euskal selekzioak berreskuratu egin du, nola edo ala, erasorako ona da, defentsa espaitago oso aurrean, ez dira elkarrain ondo konpondu, ala ere biziri dago jokalde oraindik, galean Beñat Gorrotxategi, baloia babestuta eta zigorra Beñati baloia gordetzeagatik, ez da? Bai, hor garbitzera junda Gaizka Iturriaga, baina ikusi da pixka gora junda eta bestia ja behian sartuta zeban baloia lapurtzen eta epaiak ondo ikusi du eta retenido, bai, baloia gordetzea, bai. Gordetzea Beñati. Gero ostiko erabat txarra izan da eta begira berriro erasoan dugu Euskadi, Genuak aurrelariekin. Ordena izan da ondo, Euskadiko jokalaria ondo sartu da, plakaketa ere ona izan da, eta gero zigorra, plakatu duten jokalariaren gandik ez urruntzeagatik. Hori da, ontsa esan du epaiak. Bai, gustu ematen du, epaiak dioena entzutea. Ados egon edo ez, behintzat badakigu, une oro zer ari den adierazten, eta eskertzen da. Bai. Julen ondo sartu da hor, baina harrapatu dio plakatzaileak ondo, baina plakatzerak orduan lurrean baloi aurrian gelditu da eta ez da jun eta hori. Ba, erantzuna emateko aukera dauka Euskal selekzioak, Kataluniarren 22koan sartuta, albokoa Malkorrak, kanpo ordiziako jokalariak, egingo du sakea, kinua motzean da erdiran, galdu ordea baloi hori, ez zuen hain ondo antolatuta zegoenik, zirudi meintzat ez. Bai, katalanak salto indute hor defentsan, erdian, eta bueno, aserta bindabe, baina bueno. Beñat Gorrotxategi berreskuratutako baloia, Gaizkak gora, berreskuratzeko zorian, abantaia aurreratua Kataluniarrena, beraz, uztartzean sakea Euskal selekzioaren alde izango da. Bai, toki polita da hori, holan jokaldi, prestatuka jokalditxo batero jokatzeko bai txitik edo bai zabaletik, hor 40 metro barruan ja. A ver, zer ditzen du. Begira, mikrofonoa epaia dauka, baina jokaldiak hemendik ere entzuten ditugu. Hor ari zen Igor Genua, jokaldia antolatzen. Gure hirua okerra sartzen da, bai, jaso indiote hor pixkat, okerrinda sartzen da. Baina baloia irabazita, Erne Igor Genua berak hasi du erasoa. Makolak, bai, berreskuratu baloia, pena da, hain abantaiarekin hasitako jokaldi hori, ez da? Bai. Atzera egin du, orain... Aurrelarixekin, a ber, ze lortzen duen aurreratzea. Berrido itxira. Malkorra. Mehabe da berakin hor, eta kepa bai, garritu. Bai, metro batzuk irabazi ditu jokaldian, zabaldu berriro. Oso ondo sartu da. Aurrelariak ari dira jokoan sartzen, eta gainera abiadurakin, da sakontasun honarekin orain 3 laurdenekoen jokaldia da, Etxebarria, 22koan sartu eta ez dute lehenengoan plakatu eta metroak egin ditu Hernaniko jokalariak, gero ordea eskutatik kendu eta Erne orain, ezpaitago defentsarako prest Euskal selekzioa.
Egalean gehiago dira orain Kataluniarra, baina pasea barrura egin eta abantaia eskaintzen ari da epaia. Itxusitu egin da jokaldia, Bai, urtzi. pizkat airean baloia, baina bueno, azkenean ustartzia gure alde. A ber, zelan urtetzen da nolako hontan. Pena izan da aurrekoan, Igor Genua metro asko egin ditu, eta laguntza pasearen zain edo oso atzean geratu dela. Dentro hasta que termine, ¿de acuerdo? Hor, Mikel Meabe endaben baloia hartzeko jotera gehiago. Etzuen espero numait eta horixe atera dio. Lehenengo lerroan Lasa Malkorra eta Jon Zabala daude. Lehen arazoekin baina irabazi du aurrekoan. Orain oreka gehiago dago, baina bultza Trabez egiten. hartu. Bai. Osondo Bueno. Mikel. Baloia behintzat. Eta Igor Genuak azkar atera du, hiru laurdenekoak. Erasoan zulo bilari dira. Elkarri laguntza ona eman diote. Ondo, Peitz, barbitzera hor. Ba, aurrelarien lana gustatzen ari zaite Euskal Selezioko aurrelarien lana. Atzetik, baina beti ere baloi bila, indartsu eta gogoz. Beti erasorako prest. Kataluniarrak askoz gainean ikuste ditut, gainean, baina sakontasun handirik gabe. Begira, orain hiru laurdenekoak eta hirugarren lerrokoak ere tartean badaude, begira. Oso ondo. Mikel Beabe, 22 ailegatu da berriro Euskal Selekzioa. Baloia galdu gabe, ja bai, hirugarren erasoaldia. Orain aste urraste handi xamarra. Ez da orain ondo antolatuta erasorako. Igor Genuak lanak, baloiak babesten. Eta Beñat Labin Erne zegoen. ¡Fuera, atrás de rojo! Garbitu. Hor nik uste Está fuera. baloia heltzerako ere plakatu dutela, Bai, terratzen ari gara pixkat horre garbitzera juteko eta... Igor Genua falta zen gainera. La puerta, por favor. Igor bestela gain gainean egoten da. Olako geztiote ies egiten. Están fuera, ¿eh? 22koan ia ba. Ostikoa bai, baina erasoko ostikoa da, Erne. Bi baten kontra, a ber, Bai. amagustan, beste bat. Oso ondo. Ez du erabakirik defentsa. onenen hartu Kataluniarrak eta Erne orain. Kontraerasoan, Erne kontraerasoan. Laguntzarik etzaio falta hor. Ja, errazegi. Galdu du hor baloia. Ustetu nahi Perez bera zela. Okaldia luze doa. Ezanka ez buru. Erasoko ostikoa berriro. Eta baloia airean ikusten dugu ez da seinale ona hori. Halako batean eten du epaileak. Aurreratua. Euskal Selekzioak egindako aurreratua beraz uztartzea izango da Kataluniaren alde. Pena izan da kontraeraso horretan ikuste zertxo gehiago egintze dikela. Bai, 15 gaizka sartu da uste dut eta hanka batetik oratu diote eta ez dakit baten bat gerturatu dan laguntzera, baina eta ikusten ari garen jokaldi hontan eskerrak Kataluniako bosta, ba aurrelari bezala ez da pasean oso fin ibili, bestela nahiko argia esan. Bai, defentsako lana ondo egin du hor, Euskal Selekzioak. Bai. Azkenean biren aurka geratu dira. Eta ez du erabakirik onena hartu Handi Bonok. ¡Sí! ¡Quieto, 9 verde! Bai, Kataluniarrentzat Igor Genuak. oso listo, beti bai. bezala. Genu. Baina epaia ari zitzaion esaten, geldi egoteko, Erne kontraerasoan. Baina, Herriko marra gainditu du Beñat Gorrotxategik, baloia ia libratzen duen, libratu du. Hori bizkorra dara bea da. Bai, bestela, arriskoan dagota, eta rekoloka bitzen dira. Unai Perez. Hor denbora irabazi behar du, beste erremediorik ez. Eta aurrelarien laguntza eskatuz ari zen Igor Genua. Malkorra sartu baino gehiago baloiari eusten saiatu da. Entra, no, entra correcto. Ez dago jokoz Julen, kanpokorik. Ondo. No hay mano. Aurrera egin du Eibartarrak. Eta Lasa baita berriro. Unai Lasak ere. Ondo. Ba, hor jarraitu beharko luke, Nik uste eta aurrelariekin min egiten ari zaiola Euskal Selekzioa Kataluniari. Eta orain bai, hiru laurdenekoen erasoa, Rojo, tranquilo, ¿eh? Etxeberriak barrura jokatu nahi, Hay ventaja de golpe. abantaiarekin jokatzen ari da, zigorra alde dauka beraz gutxienez, Leonetek jaso, Inigo Lugarez Aresti sartu da, entsegun marrara pixkanaka gerturatzen, Bai.
Hondekan amantea daukagu, oso ondo Erne Lasa. Unai Lasa pasea egiten batu ondo. aiatuko da, eta baita entxegoa. Mikel, oso ondo. Mikel Meabe Basterretxearen entxegoa, hirugarren lerrokoarena, baina kasu honetan nork sartu duen, gutxineko hori izaten da, talde lan handia egon da hor. Hori da. Genua oso argi beti bezala, Unai Lasa ondo sartu da mosten, tokia topatu du, eta Besapetik pase hori eman dio. Laguntzan junda onduan, eta oso ondo. Lepotik heldu dute gainera, Meabe, behar bada ez intentzio txarrez, bera ere makurtzen ari zen, baina Mikelek marra usaitu duenean, Bai. Dauda nerea. Ondoratu baloia. Ez da erraza izaten, olako jokaldi xetan be, azkenean Lepotik oratu, baloia jun edo gora begira gelditu eta ezin ensaia edo, baina ondo argi ibili da eta sartu da. 10 eta 12. Eta beste 2 puntu lortzeko aukera Gaizkak, urrutira joan da, ezta? Bai. Nahikoa urruti. Angelu hobea bai, hori bai. Darrakin egon behar. Neurria ondo hartu dio nunbait eta barrura, beste 2 puntu 10 eta 14. Número 12, 1, 2, 12. Ordu errepikatuta. ¿Está bien, 13? Bien. Ondo dabil, aurreko aurrelarien jokaldi baten ikusi zaio baloia uztartze zabal bat garbitzen, bai, eta ondo dabil. Ibartarra da gainera. Ibartarren urtea, urtzi. Bai. Futbolean da urte bikaina izan da. Bai, eta Euskal Selekzioan be, 5 jokalari dare, Espanabil Gaizki, Arrizabalaga Bianaiak, Zamakola Bianaiak, eta Mikel Meabe Basterretxea. Zingara kejau. Zelai erdiraino ailegatu da baloia. Albokoa Euskal Selekzioaren aldekoa. ¿Cuántos? 5, rojos, 5. Malkorrak egingo du sakea. Uno fuera, rojos, uno fuera. Horten ez da horren beste jokatzen ari, hanpo ordizian, Gartziaren aldeko apostu egin du. Santos Horregiek, min hartuta ere... Bai, iztot min hartuta ibili dela. Osorik ere, bai, ez da egon. Etxai gaizketorreko gorko partida. Erne Euskal Selekzio erasoan, Kataluniarren zelaian sartuta, Genuak motzean, Mikelekin, eta albotik irten da Julen zen. Albokoa Kataluniaren alde izango da. Bai, 3 minutu ja, nik uste dut Euskadi bigarren zatian igual igarriko dau, Katalunia beste 15 oso berri bat jarriko du, baina bueno. Oinarte bezala defentsan badabiz. Uztartzetan ondo, albokoetan nagusi da Katalunia. Ostikoz jokatu dola ere, jabetzan orentzat, nola edo ala Euskal Selekzioak eraman du, baloia, babesten nahiko lan hor da Igor Genua. Jokoa moteltzen. Ondo, oso ondo. Bai, ze Kataluniarrak defentsarako pres badaude, baina ez dute aurrera azken pausutxo hori ematen. Lekua gorde egiten dute, baina eta hori ondo ikusi dute Euskaldune berriro ere. Pasean, hori dago, pasean finago ibili behar dela. Baina ikusita azken 2 metroetan ez dutela presio hori egiten, aurrera jarraitu behar, Bai, gainera ikusten da Kataluniakoak igotzen dira oso askar defentsan, eta 2 aldiz Euskadiko jokalariak ondo ikusi dute hori, eta tokian sartu dira, baina bueno, pase hori igual hobeto egin eskero ja, baina bueno, behintzat bereien defentsa ondo gauz pasatzen. Zigor kolpea izango da Euskal Selekzioaren alde, eta hauek ere irabazi egin nahi dute, Urtzi? Bai, itxuria, bai. Makiletara eskatu dau. Aiaketara jaurtiko du bai. Ez dakit, igual esango ziren epaileak denbora maitzear daola edo, eta ez zutela
aldeko sakeri jolasteko denbora, baina bueno, a ber, Gaizka ondo dabil hankakin oin arte, a ber, horrela jarraitzen dabe. Indarrez ondo. Ez da alde batetik joan da. 22ko irteera izango da Kataluniaren alde. Ez da sistema txarra, azken finean 22ko bat behartzen badezu, ez da, sakea bueltatzen dizute, beraz jabetza normalean ez da galtzen, eta nahiko aurrean egiten da gainera erasoa. Hori da. Teorian, buelta egiten dizute, baloia. Ni ez naiz makietara botatzekoen aldeko izaten, baina onartu behar da oso aukera ona da. Aukera ona da, bai. 3 laurdenekoen erasoa. 22koan berriro. Penuak halako batean zabaldu. Unai lasa iruditu zait. Kataluniarrak zabal eginda, lehenengo kolpe egiten dute aurrera, baina gero begira, Hor tarteak uzten ditu, eta joku bildua eginda aurrera egin dezake, Euskal selekzioak. Berriro ere ate joka, Penuak motzean, batera Kinu, Etxeberrian laguntza izan du, Lasa orain. Bai, buruz burukoak bilatu behar dira, Horiek oso ondo zabaltzen dira. Pasean huts, aurreratua izango da seguruenera, ala ere jokaldia ez du eten epaiak, abantaia dagoelako eta orain jokoz kanpo. Jokoz kanpo, Inigo Lugares Aresti. Bai, lehenago kendu behar zala, plakak eta ere mutik, ez? Uste dut, hori da, hor gelditu da pixkatian, eta jokatzeko, bai, denborarik ez dagoela, eta eskura azken jokaldi bezala jokatzea erabaki du Kataluniak. Eta baita berriro ere, azken aukera baita lehenengo zatia amaitzerako, eta gainera badakigu aldaketa datorrela, beraz Kataluniako 15 jokalariak aldatu egingo dituztela. Eta zerbait lortu nahi dute hauek, alde egiterako. Zelai erdira ailegatu da, berriro ere, Martí Vicente. Bai, lehen bezala, lehenengo plakajean ondo bagabiz, ez da... Pase hori aurreratua, baita bigarrena ere, baina nik uste irtendan momentutik aurrera egindako pasea izan dela. Eta une honetan amaitutzat eman du Figueruelok, Katalunia eta Euskal selekzioaren arteko partiduko lehenengo zatia, eta sakea Euskal selekzioarentzat. Eutxiko aldio bigarren zatian urtzi. Bueno, nik uste dut lehenengo zatian bezain ondo dabil defentsan eta beste zelaila altzerakoan puntua batzen eusteko moganen gala, baina bueno, azkenean Katalunia be 15 berri osoa sartu du eta bueno, azkenean egarriko da, bai, fisikoki kantzauta gotia. Sake Euskal selekzioak egin du eta berehala ekin dio erasoari Kataluniako selekzioak, lehenengo erasoaldia aurrelariekin, bigarrena oinarekin. Gura hunditan sartu da hor Gaizka. Hala ere zigorra izango da Kataluniaren aurka. Arrisku handixan barra hartu du, ez da? Bai, askotan, bueno, beste postoetatik begiratzuta holan atzera esaten duzu, monostika bat eta lagaizu. Baina, bueno, gero ondo irtetzen zaienean bebai, ba, bueno, eskertzen da, orduan, bakizu. Bai, baina, zenbat, lauzpabos Kataluniar joan zaizki bainera, ez zaukan hori ez egiteko aukera handirik. Hala ere, Aragoa ustea izan da, ondorengo uztartze ireki horretan eta metroak irabazteko baliatu du Euskal selekzioak. Bai, nahiko ondo urten jako, bai. Primer hombre marca, de acuerdo. 22koaren gainean, sakea Euskal selekzioarentzat. Nik oraingoz ez dut aldaketarik ikusi. 15koan Euskal selekzioan alegia bildu eginda. Aurrelariak Beñat Labin baloiaz. Aurre egiteko modurik ez du topatu eta baloia berreskuratzeko zorian Katalunia.
borroka batean ari dira bitaldeak uztartzea agindu du Figueruelo epaileak. Kataluniaren aldeko uztartzea izango da. Bai, tuz horretan mola jundia formatzera euskadikuak, eta bueno, ikusten zan bizkarra zuti zekala, eta katalana sartu ja gogotxu, eta atzera, eta atzera uskuterakoan, ez da erraza izaten olako bat aguantatzia. Bartzelonakoak dira aurrelari gehienak, Bartzelona taldekoak esan nahi dut. Omar, Miniño, Arroña, Villaseca, Orpokatzaia, Sengelia, gero hirugarren lerroko ere osoa Bartzelonakoa, Palomo, Guerrero eta Gurrier, eta Puigvert, Sanboianakoa, bigarren lerrokoa, eta Rangel, Sanku batekoa. Uztartze erdia ere Sanboianakoa, Hector García, baita joko zabaltzaia Marcos Puig. Larri orain Katalunia, atzera eginez eta baloia galtzeko zorian, defentsako ostikoa, Puigek, kontraerasoan oinarekin hau ere Euskal Selekzioak, indarka bada ere aurrera egin du Azel Serranok, Sanku bateko jokalariak, eta orain bai erasoa lotzeko aukera bere taldeak. Hala ere ondo kokatuta, Euskaldunak txokoan bai, edo egalean lekutxo bat utzi behar izan dute, defentsa lerroa ondo antolatzeko, eta metro asko irabazten ari da Kataluniako selekzioa jokaldi luze honetan. Aurrelariak orain, 22 gerturatzen. Taldaketaren bat ere egin du bai Euskal Selekzioak. Jon Arrizabalaga iruditu zaigu, 29arekin. Bai, Jon da, Ibartara. Baizkana nahi, bai. Ez dakit zeinen parte sartu da, baina... Pixkanaka, jakingo dugu hori, bien bitartean aurrera egindako pasea edo aurreratua izan da eta uztartzea izango da Euskal Selekzioaren alde. Aurrean behintzat ez da aldaketarik izan. Hora Igor Genua. Ia aurkako uztartzetan hobeto ibili da lehenengo zatian Euskal Selekzioa, orain ere baloia galtzeko zoria, nola edo ala eramandu ordea Genuak, 3 laurdenekoen erasoa atzetik hasi nahi zuen, ostikoa jotzeko lekuan topatu du jokalari hernaniarrak, eta kontraerasoa Kataluniak oso atzetik hasi beharko du, etzaio gaizki atera orain arte Euskal Selekzioari jokaldia, orain ordea demora gehitxo galtzen ari da hor. Azkenean oinarekin jokatu beharko du. Nahikoa ona, ostikoa, lasaitasun bila zelai erdira. Albokoa Kataluniaren alde izango da. Bada, bigarren zatia hasierako lehenengo kolpea bintzat, ondo eraman du Euskal Selekzioak. Bai, hombre, uztartetan ikusten da pixka azkenean 8 jokalari aldatzen dozuz, eta bestiak lehenengo 8ak eta freskotasuna multza itxerakuan, bueno, ondo lapurtuta hori, kepa, oso ondo. Ja, bueno, uztartetan ikusten dut igual sufrituko dela pixka, baina, bueno, ikusiko ba, Azteko bintzat, baloi hau, Euskal Selekzioarentzat, Genuak halako batean, ia bai, Arangurenek zabaldu, nola edo ala, zabaldu baino gehiago gainetik kendu dula esan liteke Unai Perezek, baina hor da Euskadiren erasoa, Igor Genuaren laguntza ona zen, jaso izan balu pase hori, eta orain zigorra Euskal Selekzioaren aurka. Berotu dira gainera jokalariak, Etxeberria ondo, Bai. Ez diote golik sartu. Arrasean egindako ostikoa baitzen, etzen geratzen arraza. Eta begira, berreskuratu, ez? Hortxe Larri. Bai, Euskal Selekzioarena da, baloia. Bai. Albotik ateratzen ez badituzte behintzat, ez, Kataluniarrentza da. Ondo defentsa, no?
Aurrelariekin erasoa Kataluniak. No, correcto. Gogotsu Ondo, irten da ondo baina hori, oso parean ondo. ere Lasa eta konpainia ez zeudenez lo. Irula ordenekoen erasoa pasearekin Zuloa ondo topatu du Ondo pase. Losadak eta Entxego etorliteke galetik. Defentsa eskas xamarra izan da hor. Zakit Nil Barorena izan den Entxegoa. Hala iruditu zaineri. Orain adieraziko digute Kataluniako telebistako lankideek. Bai, hor defentzan, Jon zeuan, eta kontrapie txiki bat egin dio, baina, bueno, olako kasutan ez da arraza izaten. Hortxe baten kontra sekan, eta jun egin zaila, velozidadekin. Bai, kinua barrura egin Bai. eta bazekin honek bazuela ez ba, Paul Plarena izan da Entxegoa. Beste galekoarena. Ez dira erraza izaten egalen arteko horrek baten kontra, azkenean abiadura handia dake, eta kontrapie txiki bat galtzen badiozu, gero zaila izaten da errapatzea. Sanku bateko jokalariak sartu du Kataluniaren aldeko Entxegoa. Bigarren Entxegoa. Bai, bueno, a ber, lehengo minutua dira eta pixka bat freskotasuna hori igartzen da. Paio pare bat indabez, eta bueno. Ezkerrez, barrura. Gauzatu du beraz Entxegu ondorengo ostikoa 17 eta 14 29-29. Kataluniaren alde. Larri, baina bai. Berriro ere 3 puntuko aldea. Bote lasterrean sakea Unai Perezek, berreskuratzeko modurik ez. Bildu dira Kataluniarrak. Ezkerrez ostikoa Marcos Putzek. Ja ba, kontraerasoan. Lurrera erortzen utzi egin dio noski. Marcos Pucci gero baloia babestu. Eta aurrelariekin hasi du erasoa. Hector Garziak. Indartsu daude aurrelariak. Abiada hartu dute. Zaleen txaloak. Eta zigorra. Jokoz kanpo mol hori edo lurreratzeagatik. Bai, azkenean, olako abiadurakin azten dianean aurreruz juten honena hobeto da golpetxo bat ditxia hor zelai erdian, bestela igual barruraino doiaz. Bai, ze hori hautsi ezkero ez da, eta Bai. baloiarekin hortik irten ezkero norbait. Bai. Balón. Zigorrean metro desente irabazi ditu Kataluniako selekzioak. Tim Villasekak egingo du sakea. Ber, bigarren zatiko orpokatzaileak nola da bien, tutxetan. Bueno, baloia behintzat irabazi du Kataluniako selekzioak, bolada honean, ari da orain, elkarren aurka tupust egin dute hor, bai defentsan zeudenak, baita erasokoek ere, oinarekin Putzek jodu ostikoa, Euskaldunentzat ordea baloia, ez da eraso hasteko lekua, baina arnaz pixka bat hartzeko aukera bai, hala ere baloia eusteagatik zigorra izango du aurka Euskal selekzioak. Iker Labin ere zelaian da, beraz, Jon sartu da hor, Jon Arrizabalaga, eta garbitzera ez di askar jun, edo katalanak askar ibili dira lapurtzerak orduan, eta Lo que Ya hemos va. hablado antes, ¿de acuerdo? ¿Vale? Dentro del reglamento, lo que quieran. Pero el resto, a jugar. Con ustedes. Lasa saltzan ibiliko zen, betiko moduan, No hay problema. ¿de gustatzen acuerdo? jako, Vamos a beti pixkat saltzan ibiltzea. jugar. Hay el golpe, Paul retenido, ¿de acuerdo? Jugador verde. Retiene el balón. baina zigorrera, lehenengo zigorra Euskadiko jokalariak egin du baloia eustea, plakatuta zegoenean, libratu beharrean,
Eta agetara jaurtiko du Kataluniako selekzioak, ondorengo ikamikak, hori, bazter batean usteko, eskatu die Figueruelok, Unai Lasari eta ez dakit nortzen Kataluniako Hirugarren lerroa. Campius behar bada. Eta 22koaren gainetik egingo du jaurtiketa. Bai, nik uste ondo, elkar ondo ezabatuko diara Lasa eta beste hirugarren lerro hori. Sanboianako. Bai, Sanboianan ibizan, uste gero Sanku atera pasatu zan, ez dakit berri du bueltatu da, baina bueno. Urte askotako ezagunak izango dira, biak, seguru ere. Eta barrura 3 puntu 20 eta 14. Bai, bueno, behintzat irunaka, ez? Bosnaka lehen ensaioa sartu dute, orain, bueno, ikusi dute beraien be, igual ez da bizela oso fin beste jokoko, beste zentzu batzuetan eta makietara botatzea erabaki dabe. Osea que... Eta lehenengo zatiaren hasiera izan du, ez? Lehenengo zatiaren hasieran Euskal Selekzio baloia ikusi ere ez du egin, esateko, eta bigarren hasi denetik ere, antzera, ez da? Eta Erne, alboan abantaia zuen hor, Kataluniako selekzioak, defentsan ala ere ondo, baloia oparitu egin du azkenerako, ia kontraraso egiten duen. Leonet, baloia gorde egin behar izan du, baloia Euskal Selekzioan entzada Genua goinetan dauka. Bizkarretik jokatu nahi, klasea bai, baina leku handirik ez dago hor, hala ere erdiko marra gainditu du Euskal Selekzioak. Genuak berriro, hirugarren laurdenekoekin, Unai Lasa, ez da gainera hor dagoen aurrelari bakarra, aurrera erori egin zaio Gernikako jokalariari. Bere buruarekin haserre. Bai, aurkaria plakatzeara junda, baina bueno, nik uste dut plakatzera juteko orduan nahiko listo ibili da eta baloiari eman dio eta baloia bota dio. Hore lehenengo lerroan aldaketaren bat izan da, orain Iker Labin dago horpakatzaile lanetan, eta nik uste behinat Labin ere badoala eta bere orde zelaira Aitor Garmendia. Bai, Malkorra itxuri aldatu dute, bai. Uztartzea Kataluniaren aldekoa da. Hector Garziak. Baloi eske, jaso diote, erasoa berak hasi du, oinarekin gero. Eta hor da berriro ere Pol, ziztu bizian. Halako batean plakatu dute, baina abantaia guztia Kataluniarrentza da, hortxe, egalean lauzpabos jokalari. Eta pasean bikain jokatu ostean Kataluniaren hirugarren entxegua etorri da. Hain erraz defentsa hautsitakoan, gero alboetan berehala sortzen dira tarteak. Bai, eta ondo ibili dira katalanak oso ondo igo dira bi aldietatik atakian eta orduan horre justo plakaje egondan tokian eskerretara baseken ja beraiek hiru laurdena prestatuta eta gu buelta. Pol Plarena izan da lehenengo jokaldia eta gero begira nagusi ziren eta entxegua erraz ezkerrean Axel Serrano izan dela esango genuke. Hogeita bost eta 14. Orain bai tartea zabaldu dutela markagailuan Kataluniarrek. Eta Nil Barok jaurtiko du agetara. Aurreko bi ostikoak gauzatu ditu. Egaleko jokalari honek. Eta hau ez da llegatu. Eraz 25 eta 14. Bueno, a ver, ensaio txoba sartzen mogu, hortxe gare partiduan. Denbora badago oraindik. Bai, ez gara beraien zelaira
iritsi bigarren zati honetan, baina, bueno, hondikan lehenengo 10 minutuak, bueno, emamos ya, berai lakotzau, itxasiko gara guflazte. Zagit beste aldaketaren bat edo egin nahi duten. Bai. Gaizka edo Igor, edo biak. Gaizka eta Igor biak aldageletara. Eta Iraitz Garmendia berdegunera. Ez dakit beste Peio Perez ez ote den. Gero xago baiestatu beharko dugu. Baina askazaz aukera gehiago ez daude. 23 jokalari baititu Euskal Selekzioak eta Kataluniak 30, 15 aldatu ditu atxeden aldian eta boladari eusten ari zaio, Katalunia. Beste dinamismo batekin jokatzen ari da, lehenengo zatian askoz motelago, oraingoan ordea baloi bikaina ostu du, ia Entxegun Marraraino ailegatuko den, ez ailegatu pasean ordea asmatu du. Ailegatu ote da, Iraitz han prest ikusten dugu. Ia baloia ateratzen duen Genuak, pase luzea, egal batera, eta hor bai, Marra gainean Entxegua. Mea bizan da berriro. Jokaldia ona, ez da, baloia ostu ostean. Entxegua Mikel Meabe Basterretxearena. 25 eta 19. Bai, oso listo ibili da hor, irula ordena ez dakit hori izan dan, lapurtu daena baloi hori, gero ikusten zitzaion, igual abiaduran falta zitzaiola pixkat. Bai, pase bila hasi da bere, ez da albo atera eta bestera begira, ia nor zetorkion laguntzera, hori ikusiko dugu. Peio Perez, Hernaniarra, zelaira sartu berritan ostu du baloia, eta gero Entxegua, Mikelek. Genuak jaurtiko du agetara, ez dakit hiru laurdeneko nola antolatuko duten, Iraitz Garmendia ere zelaian baita. Peiok joko zabaltzaile postuan jokatzen du Hernanin, baina ere aldatu zalea da. Bai, Iraitz bebai normalean joku zabaltzaile bezala, lehen aritzen zan bintzat, ez da nola antolatuko dira. Bai, Hernanin ere aldaketa esente egiten ari dira, Igor Genua bera ere ari da, hiru laurdenekoan jokatzen. Bai. Ia ba. Sakea luze. Genuaren ostikoa. Luze hau ere. Basel Serrano jaso. Ondo dano batera. Eskura jokatuz. Erne, erraz, ailegatu dira horra, baina ez zuen tarte handirik. Aiko ondo defentsa. Nil Baro zen, egaletik erasoko ostikoa jo, baina Euskal Selekzioko jokalari batek ikuitu du eta sakea Katalunia horrentzat izango da. Sakean Tim Villaseka. No cierre verde, por favor, primero, no un paso. Gracias. Hor metroa baino gehiago dago, pasillo hortan. Bai, Katalanak posik egongo dira. Gol! Atrás, atrás! Kontrolpean baloia erasorako prest. Bildu eginda. Bai, hori gelditzea. Zaila, behin abiada hartzen duenean. Bai. Eta usaitu dute hauek ere, Entxegu Marra ala erori da. Ezker egalean. Eskutatik ies egin dio Nil Barori. Eta uztartze izango da. Salduta zeuden, Euskaldunak. Bai, nik uste hori mol hori be, ez dakit ez da ben golpetxo batein, porque lurrera bota dabe, baina bueno. Bueno, propio egin badute disimuloan, egin dute gira eta bira hasi denean alde batera, hor ari zen lanean, Inigo Lugares Aresti, ala ere erasorako aukera ona geratu zaio, eta hor pasean. Agarres correctos, arriba, de acuerdo, espaldas rectas. A ver, ustartze honetan, pixka mantentzen duen geldi,
Hor ikusten dugu Iraitz joku zabaltzaile lanetan Peio alboan dula. Beraz, erabat berrantolatu du hiru laurdenekoen lerroa Euskal Selekzioak. Mikel Baloita guzti jeiki da. Bai, ondo. Bai, baina aurrelariak antolatzen ari da Igor. Genua berak jotzeko ere ez da txarra, ustikoa. Hori da ezkerrarentzat lekua proposa da hori. Metro asko. Presio ona egin behar orain edo bintzat ondo kokatuta mantendu behar. Ba, lehenengoan abana ez bazen, bigarrengoan bai. Orain abantaiarekin Euskal Selekzioa eta zea diraziko uztartzea edo albokoa. Gure alde, bai. Albokoa. A ber, jokaldi bat azteko tokia proposa gaun. Ematen dau lasaz aterako da, bera. Bai, malkorra ez dago orain zelaian, eta Unai Lasak egingo duzakea. Paso. Vale. Metroa, 2 metrore badaude hor, pasio horretan. Bai, azken aldian nahi izaten dabe nahiko pasio argia lagatzea eta garbia. Baloi ona pauzian. Erasorako ez da txarra. Hiru laurdeneko entzat da. Etxeberria sartu alda, ez Etxeberria ez da. Aurrelariak ondo kokatuta zituen Igor Genuak, barrura pasea, baita defentsa hausi ere Erne. Gehiago dira, 3-2 aurka. Ez dakit aukerarik onena egin duen ala ere ez da eten. Genuak jaso. Ondo kepa, barruraino. Zamakolari 2 metro falta izan zaizkio hiru laurdenekoa prest daude orain. Iraitz Garmendia jokoa zabaldu, abantaiarekin jokatzen ari da Euskadi. Pasean lastima asmatu izan balu, entxego egin da zegoen, ala ere zigorra da alde, Genuak azkar atera nahi du. Bai, erdea izaten da batarako. Beira, ze ondo, kokatu duen, pasea eta entxegua. Bai jauna, Iñaki Leonetek. Bai, Iñaki Leonet. Genua olako jokaldi askaraterako oso... Baina nola ezagutzen duten Genua, ez da? Leonet pase zaizegoen. Bazekielako Genuak askaratera ezkero, oinarekin ez pasan pase luze batekin, saiatuko zela. Beste bat igual buelta eman da egongo zen, ero atzerago, edo aurrerago, edo ez dakit beste zerbaiten esperoan, da begira. Genuak hartu, pase bat, eta entxegoa. Bai, igarten da elkarre ezagutzen diala, zuk esan duzu moduan, beste dozein taldeko baten bat egongo zen, ez dakit nora begira, eta hor oso argi bilidia bixak. Bueno, a ber, bagoiaz gerturatzen, poliki. Gaizka bera da, ez? Bai, iztot. Urti dago. Gorputza atzean utzi du eta baloiak ezkerretik ies egin dio. Genua ere ez da gustora getu lehengo ostikoarekin eta... Alde hori igual ez, eskumakin joten da eta baten dago errazego esaten da, ez eskertiar baten dago, baina... Baina zen geratzen da, Arrizabalaga geratuko da, geratezkotan? Arrizabalaga Jon nagusia. Gaizka aldatu da belen. Bai, bueno, Jonaren makinetara joten dago. Ba, puntu bateko aldea, besterik ez, Kataluniak 24. minutua bete da, ordu laurden gehatzen zaio partiduari, eta gora datoz, Euskaldunak, Animatu dira. Partidua esateko orekatu dute, nahiz da puntu bateko aldea izan Kataluniak, ze une batez 11 puntuko aldea ere izan du, Kataluniako selekzioak. Bartu da hor airean. Bai, Leoneti Fede pixka bat falta izan zaio, airetiko baloi horretan. Motzean orain, aurrelariekin Katalunia. Baloia osteko zorian Labin. Ondo dabil defentsan, Euskadi, hor gelitzen die. Abantai amarra. Sufritzen ari da aurrelariak biltzen direnean edo mola osatzen dutenean hor ari da sufritzen. Zer ikuste lehenengo zatian ez dakit, baina bigarren honetan kiloetan badagoela aldea aurrelarien artean. Bai, eta hori azkenean horako jokaldietako defentsa teorian erraza izaten da, ez lurrera bota eta ez utzi formatzen, baina gero, beraiek badakite zertan da bizen eta ez da erraza izaten
Erditik hautsi dute orain defentsa, ia bigarrengo kolpean eusten dituzten kataluniarrak, 22kora ailegatu dira, eta oparia hor, oparia Héctor García izan dela iruditzen zait, aurrera ies egin dio baloiak, eta uztartzea izango da Euskal Selekzioaren alde. Horre failua be izaten dira pixkat, ez? Presinua azkenean igotzen mazara ondo presionatzera, norbera be baloi hartzera doianean ja beste gauza batera begira. Eta bueno. Hiru zenbakia. Jon Zabalaren lekuan, Ibon Koria sartu da. Bai, Lasa uste dut pasatu dela eskumako arroinan ipintzera, Labin eskerrekuan, eta Koria bera orpokatzaile bezala uste dut sartu dela. Azkenean, uste dut da Euskadiko lehenengo lerroak 3 orpokatzaile. 2 arroinetan eta orpokatzaile bezala. Holako partido eta sasoietan izaten dira. Nola edo ala baloi hori atera du Euskal Selekzioak, defentsa kostikoa ere jotzeko gai izan dira gainera, une batez arriskua urrundu bai, orain lanak, Kataluniarrek antolatzen badute euren erasoa aurrean, aurrelari guztiak hementxe prest erasorako, eta berriro hor batez bi egon dira, bat alde bakoitzekoa, baina biak izan dira. Eta lehenengoa Euskadiren aldekoa zen, beraz, ez dakit horre abantaiik ez da. Bai, justo jokalaria bizkarra ematen zegoen epaileari, da nik uste dut ez da ikusi. 22kora llegatu da Katalunia, lurretik ostu eta zigorra. Atzera, bizkor, mehabe, bizkor. Mikeli adirazitako zigorra, eta agetara jaurtiko du Kataluniak. Bueno, ez da txarrena. Puntu bat dauka alde, sartuko balu beste 3. 28. minutua bete da, badago denbora orainik ere, edo zertarako. Bai, 10 minutu luze gelitzen dira hondiko. Eta sartu eskero 4 punto ez dira. Entxegua da. Bai, hori da. Nil Barok jaurtiko du. Eskerrakin gainera. Bai. Hortik. Gero agak ere ez dira oso luzeak. Referentzia hartzeko ere, baina ez du arazorik izan. 3 puntu gehiago Kataluniaren zat, 28 eta 24. Dauka demora bai, oraindik ere Euskal Selekzioak. Hau aurreko entxegua da. Leonetek txoko batean sartu duena. Ez dakit, begiratzen zebazen ez omen duen hankakin kanpoko marra, igual, baina bueno. Ez, nik uste realizazioan hor eskua joan zaiela eta azken entxeguaren errepikaldia eman beharrean aurrekoaren eman dutela. Ia ba, 22koan Otazu lanean, defentsan Euskaldunak orain 3 laurdeneko erasoa, oparia, pasea entxegu etorliteke, beste pase bat. Abantaiarekin jokatzen ari zen Euskal Selekzioa, aurrelarien kolpe etorri da orain, 2 metro falta zaizkio, Iraitz Garmendiak zabaldu. Inigo Lugares Aresti iruditu zait, erasoan, Genuak, Peio Perez kinuaren egin eta barrura, entxegua. Peio Perezen entxegua. Ez dakit hor pantailarik edo izan den keixo ikusi ditut. Ondo indau kinua, pasatzerako kinua indau eta defentsa jun inda pixkat, ez? Eta sartu da, bai, ez dakit izan. Entxegua. 28 eta 29. Peio Perezen entxegua. Gero lehen esan duguna, elkar denek ezagutzen dute, baina nabari da taldekideak nor diren
jokaldian parte hartzen dutenak, kasu honetan ere hortxe ziren Genua, Iraitz eta Peio pase ematerakoan da dena nahi edo ez, naiz da danak elkar ezagutu taldekoak izateak badu bai bere garrantzia, ze elkarrekin selekzio modura horren beste ere ez dute jokatzen. Haure lehengoa da. Marra ikuitu ote duen edo, baina ordurako nik uste tentxegu egin da zuela, Iñakik. Bai, nik uste, bai. Bai, eta zu komentatu zuena oso argi ez ikusten da azkenean beraiek gainera Hernaniko jokalariak espresuki dabiltza jokatzen 10 urtetik elkarrekin, ja badakite gesto bakoitza egiten da benean nora inbia den pasia eta zelan jokatzen da normalian eta bueno, horrek ematen dago aldia. Ez da sartu Igor Genuaren ostikoa. 28 eta 29. Pena bat, Ez da sartu, ez da? Ba, ez dakit, hor imagen hortatik esango nahi. Bai. Barkatu ba. 28 eta 30. Bai, ez da jo ikusi egaleko epaiari banderina jasotzen, nire uste nuen ez da bela. 3 puntuko aldea, Euskal Selekzioak, ia baloi hau gordetzeko gai den. Erne, Kataluniarrak erasoan, 10 metro falta zaizkie. Entsegun marra gertu dute. Defentsa garrantzitsua dau, lehenengo kolpean ez dute lortu. 3 laurdenekoen erasoa orain, berriro ere aurrera ies egindako pasa da, abantai ematen ari da epaia. No, defentsa ondo. Ba, une garrantzitsua da, erantzuteko prest duen Kataluniarrak, demora badago oraindik ere, eta baloi gaiztoa zen defentsarako, baina bere lekuan lan ona egin dute, Bigera eta Urkidiren mutilek. Bai, defentsan fin dabiz, horre 3 laurdenetako defentsan nik uste oso... Sufritu dute moletan, baina hori fizika da, azken parean dauzkazunak, zu baino gehiago badira pixu aldetik eta baina antolatuta dagoenean, zer egin bardezu da, zigorra. Arau hautsi eta bota, edo sufritu. Hori da. Ja, oso ondo. Urrutitik, hasi du erasoa, Iraitz, Mikelen pasea jaso du, ustekabean harrapatu dituzte Kataluniarrak, ia baloia, bai, Genuak, Kinu batera, gorde egin beharko du hor. Orain bai bere lekuan dago Enviado Bizkor bestela. Ailegatu zaio pase luzea, Kataluniarrak oso gertu dute defentsa. Oso ondo, Peio Perez barrura, harto. Oinarekin orain, bikain, ia ba. A ber, suerte pixkatekin hor, baita jaso eta entxegoa. Oso ondo. Usaitu ere ezko egin Kataluniarrak, eta Gaizka Iturriaga Etxeberriaren jokaldiak. Amaiera ezin hobea izan du, taldekide guztiak bildu dira. Loko jokaldiak askotan suerte pixka eta azken goztika esaten dut, aurrekoa ez argi da oso ondo, baina aurrek goztika botia bernora jausten dan izaten da, baina abiz esan da oso ondo urten jako, bai, Agizkari, gainera altura handia da kabera bai, eta oso ondo urten jako, bai. 28 eta 36, eta garaipenerako entxegoa izan liteke, Bai. Agetara gauzatu ezkero, eta esateko agapean izan da, begira. Beste 2 puntu lortzeko aukera beraz Igor Genuak. Bai, eta ja jungo ginateke 8 puntura uste, otez? Gaizki ez banabil. Bai. Eta ja ensaio... 8 ez, 10. O 10, ensaio transformatutako batekin be nahiko lan ondiko. Osea que, bueno, a ver, baina, bueno, defentsan gogor jarraitu da ondiokan. Eta, hau ere osta, baina barruan da, 28 eta 18, albora begira dago Genua, ez dakite min duen edo ondo dagoela esaten, aurrekoan ere alaxe harrapatu dugu. Eta begira, gutxigatik, baina barrura joan da. Ontzat eman dute bintzat. Hotel Asterrean sakea, eskura joan zaio Unai Lasari.
Eta plakatzera jundanak, uste dut, kolpea. harriko eskorra Bai, kontra tente joan da eta hartu du, bai. ondo makurtzen danak. Baloia Kataluniarrentzat orain. 14 minutu ditu Kataluniako selekzioak, baina 10 puntuko aldea Euskadiren alde. Beraz, entsegu batekin ez du nahikoa, Kataluniak 2 behar ditu partidua orekatzeko, edo bere alde jartzeko. Bai, ontxe defentzan dakarrizku pixka, porque Katalanan ikustu dana jokatuko dutela, eta ez bagara argi eta ordenauta goden, hori da. Erne orain, gehiago dira Kataluniarrak, eta txokoan, ezker hegalean entsegua. Komentatzen egana. Lehenengo defentsa lerroa uzten dutenean, kosta egiten zaio Euskal selekzioari, bigarren erasoaldia etetea. Unai Lasa geratu da hor, ikamikan. Beti, saltza pixkat. Ez da ikusi zer gertatu den. Bai, aurretik izan da. Defentsan zegoen Unai Lasa eta pasea egin ostean edo talka egin ote duten. Kataluniarrak erasoa jarraitu eta hor da Joan Losadak lortu du entsegua. 5 puntuko aldea orain. Eta Figueruelo bi kapitaine ideika ari da. Lehen ere kargu hartu die. Edo... Lasa bintzat kapitaina da. Bai, kapitaina da, orduan. Bai. Igual, kasualia izango da, kapitaina eta... Eta parean... Bai, hori izena ez daki, baina, bueno, beti da niko jokalari Sanboi eta horribilitako... ¿De acuerdo? Con lo niko cual, bateran da. Txartela biei. Horria. Hala. Konpondu dituzte, beraien artekoak, baina zelaia utzi beharko dute, biei erakutsi baitie Figueruelok, txartel gorria, lehen ere kargu hartu die, biei. Bai, eta halako partida baten, nik uste dut ez tabela nahi izango, eta inork ez duna bizaten, pixkat nahaztia ez, eta orduan. Eta begira, ostikoa ez da txarra izan, Paul Plarena, baina Utoña jodu, ez du gauzatu beraz, eta 5 puntuko aldea. Entsegua behar du orain bai, eta entsegua berdintzeko litzateke, ikusi egin behar gero ostikorekin zer, baina 5 puntuko aldea dugune honetan Euskal selekzioak, azken minutuan sartu gara, beraz jokaldi bat izango litzateke, ez da? Hori da, atera eta hor defentsan argi bili behar gara. Aber, baloia nik uste dut minutua geldituta ez digutela bueltatuko hankarekin jokatzera urtengo diala. Duan luze, hori da. Omar Miniño zen, lehen aipaturiko jokalaria, Sanboianakoa, ez, Bartzelonakoa barkatu. Ia ba, partidua gortzen ari da, 5 puntuko aldea, Euskal selekzioaren alde zigorra behartzeare, ez da leku txarra, zigor bat behartzekotan, hor behartzea. Bai, gero argi bilia da, bizkor ataratzen bat dute oraintxe, danok atzera argi, ze hori da, bez, atarako dute askar. Bai, baina itxu-itxuan hasitako jokaldia da. Eta defentsa ona. Defentsan, ez dakit kepa edo nori izan dan. Defentsa ona izan da. Erne. Egalean. Ondo, harrapatu, a ver, berriro defentsa. Baro. Hil ordenetan montatu behar dugu defentsa, bestela, hortxe gabe. Zelai erdira gerturatu da Kataluniako selekzioa, 40. minutua bete da, beraz, aukera bakarra dauka Kataluniak. Eta etekina atera egin nahi dio aukera horri. Ia pasean ezin du txik egin. Ondo antolatuta Euskal selekzioko defentsa. Baloia berreskuratzeko zorian, garrantzitsua baloi hori. Bai. Ondo Julen. Ostikoa jotzeara ez leoke bat ere gaizki partidua amaitu egingo litzateke eta Euskaldune jarraitu dute erasoan, Genuak harrituta nago, Genuak ostikorik ez jotzea. Unai Perez
Plakatu egin dute, baloia berreskuratu. Kontuz. Eta berriro bizirik kataluniarrak. Azken erasoa izan liteke. Kontuz. Oinarekin aurrea eta zigorra. Zigor golpea pitatuko du, segurazki. Zigor kolpea, zigor kolpea bai, barkatu. Entxegu zigorra ulertu dizut. Bai, bueno. Baina eskura jokatu behar, Agetara jaurtita ez dute zer egiten. Orain argi bilia da. Arrituta nago, eskura nola jokatu den Euskal selekzioak. Kanpoan zapalduko zuen, Albokoa izango da Euskadiren alde. Oain ikusiko dugu. Ez dakit, a ber, ze pitatu da. Bai. Albokoa, Euskal selekzioaren alde. Arrazoia. Garaipena eskura, Urtzi? Bai, hau, ez dakit, epaia pentsatzen dut esango ziela, ja denboran kontua, baina espala gelditzen, irabazi, da kanpora. Albokoa Euskal selekzioaren aldeko da Iker Labinek egingo du sakea. Azken jokaldia, entzun duzu. Zabetza, garrantzitsua. Lehenengo lana ondo egin du. Kanpora bota liteke. Kanpora bota. Eta horrelaxe amaitu da Katalunia eta Euskal selekzioaren arteko partida. Partidua ikusgarria izan da. Ez erabat ona, baina ikusteko moduko aintzegu asko. Utsegitak ere izan dira. Baina 33 eta 28 irabazi du Euskal selekzioak, Urtzi? Espero altzen nuen, batipat ikusita Kataluniak bi talderekin jokatu duela. Bai, hori da, nik uste dut partido politxe izan da ikusteko nahiko ensaiu eta zuko esan duzuna, ez? Kataluniak bi talde oso zeuzkan eta Euskadi 8 aldaketa bakarrik eta, bueno, nik uste dut Ibilorenetako defentsan baliatuta eta ondo tinko mantendu dira, hor bi partietako hasierako 10 minutuak aguantu dabez eta izan daben oportunidadiak ondo aprobetxauta eta, bueno, bai, ondo, irabazi azkenean. Bai, eta nabarmentzekotan batena nabarmentzea ez da hain dotore izaten, baina nik uste genuak maila handia eman diola eta berak mugitu duela taldea. Bai, olako jokalari bat askonean asko igartzen da, ez? Jokuak bera zabaltzen dau, berak pausuak denbora eramaten du eta oso abila dana eta bai, azkenean igartzen da olako jokalari bat taldean aukita. Elkar agurtzen ari dira, amaitu dituzte euren lanak, guk ere bai geureak. Kataluniar eta Euskaldunen artean izango den lehenengo dema izan dugu hau, errukbian. Futbol txikian edo aretoko futbolean arratsaldean jokatuko dute, futbol nagusian bai emakumezkoetan eta bai gizonezkoetan ere partidak iragarrita daude, pelotan ere bai. Eta ez daitezela azkenak izan, noiz ikusten ditugun maila ofizialean, hori gustatuko litzai gukelako, bai guri, baina batipat beraiei, ez da, leian ari direnei. Bai, azkenean, bueno, gainera Euskal Herriak eta Katalunia dakagu gure iparraldeko beste alde horri, ez? Han maila nik uste asko handiagoa dela, eta, bueno, nik uste dut oso politxe izango zela, ez danok elkarrekin, eta nahiko maila ona izango danondako. Bueno, gure partez besterik ez, lekukoa arratsaldean hartuko digute futbol aretoarekin, eta esan dakoa, lehenengoa behintzat, Euskaldunentzat 33 eta 38, Euskal selekzioarentzat garaipena errukbian. Besterik ez, ondo segi? Bai,